Bueno, zer da dantzari txiki eguna? Bueno, bada dantzarik elkartzeko egun bat ez, eta bueno, izenak berak esaten guzela, txiki elkartzeko egun bat, eta saiatzea gabiltzen Euskal Herri osoko dantzarik, eta bueno, aurten dauzkau errenteriko umek, iparraldeko umek, ume bizkaitarrak bai, eta arabako umek bai, eta bueno, Tolosako umek. Zenbat ume elkartu dira, gutxi gara bera? Kanpotikan etortzen dira talde bakoitzean 30 bat ume, kontutan eukita urten 4 datozela, 120. Eta herrikoa beste izaten dira iaia, beraz, aurten ez dakit zehazkizen badian, 280 bai. 280 ume deixente azkenean, eta bueno, kaleak alaitzeko eta betetzeko bintzat nahikoa. Zein izango da egingo duzuen rekorridoa? Bueno, bi partetan banatuko gara, eta Tolosa Zarra zena, eta Tolosa Berrin banatuko gara. Eta, bueno, bi talde jungoia Tolosa Zarren zehar, parte zarretik, eta gero beste bi jungoia, Zit, Dickenseko plaza hori, Leidor hori ingurua laitzen, Paso San Francisco eta hidena. Eta zein dantza ikusi ahal izango ditugu gaurkoan? Esan duen bezala pixka bat denetik, ez? Horregatik saiatzen geha ekartzen Euskal Herri osoko umeak eta ikusi dali izango ditugu probintzi bakoitzeko dantzak. Tolosakoak egingo dituzte bai Gipuzkoako dantza zarrak, baita ere Bizkaikoren bat sardinera sustet egin behar dutela, eta gero bakoitzak egiten ditu bere herrian tradizionalak ero dianak, ez? Galdakokak egiten dute dantzari dantza, iparraldetikan egiten dutean Lapurdiko inauteria eta bar, eta bueno, hoxe, saiatzen geha pixkat erakusten Euskal Herri osoko dantzak.